Egu berri eta urte berri on senide. Neguko gau luzeen erdian argi bat ikusi dugu. Telebistaren bitartez asteroko betikotasunean mezak eskaintzen dizun itxaropen izpi hori gaurkoan ere datorzu lagun egitera. Jesus gure salbatzailea zeruko izarrak seinalatu zuenak gurera etorri da. Ez dago jada inolako distantziarik, bera eta gure artean. Izan ere, gaurko evangelioan horixe entzungo dugu, eta aho zabalik gera behar genuke. Hitza zen, egiazko argia, mundura etorriz gizaki guztiak argitzen dituena. Egiazko argia. Baiote dira, egiazkoak ez diren beste argi batzuk? Jakina, argiak berezko ontasunetik argi dezake norberaren barna, edota kanpotik jo gaitzake lilura soila sortuz. Kontsumozko kriseiluek giro berezi bat sortzen dute edozein gauza eros edo aintzat har dezagun. Eguberriko dirdaiak izarrekoen antzera gora begiratuz suma daiteke kaleetako lanparen gainetik dirdir eginez. Eta argitasun hori mundura etorri da, gure hainbat egoera ilunalditik ateratzeko. Bere etxera etorri zen, baina beretarrek ez zuten onartu. Adiskide, jainkoa eskale dugu, karrikan zutik gure ate joka, ireki dezaiogun desiatuz. Bere etxera etorria, hau da, mundua jainkoak bere duelako, berak sortu duelako bai, baina baita ere, bertako sentitzen delako giza bide guztietan. Eta denok gera beretarrak, jainkotarrak, jainkotiak, jakin edo ez, itxaropentsu bizi edo etsipenetan. Eguberria, misterio gazi gozoa. Jainkoa beti saiatuz gurekin bat egiten, apal eta gogotsu, adore gaindiezinaz gure zain. San Joanek jarraitzen du gaurkoan. Onartu zuten guztiei ordea, berarengan sinesten dutenei alegia, jainkoaren seme alaba izateko ahalmena eman zien. Guk gaizki har dezakegu bestea edo ongi hartu, onartu. Gaur, orain dugu aukera. Sinistuz Jesusek jainko egoitzatzat aukeratu zaituela, zu eta biok, gu eta besteak, kideko nola aurkari. Eta giza egin zen hitza, eta gure artean jarri bizitzen. Aldameneko bilakatu da belengo umetxoa, eta edozeinengan iritsiko da gurera. Jainkoa ez da aurrerantzean, ez mutu, ez ikusiz ezin izanen. Jainkoaren hitza aitak eman digu, bada haragi hitz ogi bilakatua, eta hitza izanen da zentzu jakinduria norantza garbi. Nire pausuentzat kriseilu da zure hitza, nire biderako argi, dio 119. Salmoak. Izenburu hori jarri diote gure apezpikuek beren gutun pastoralari, nire biderako argi. Eta aholku bikainak eskaintzen dizkigute idazti santuak fedez eta otoitz giroan irakur eta hausnartu ditzagun. Benedikto Aita Santuaren galdera zuzenei erantzun ederra ematen diote eskutitz pastoral honetan. Hori etxek ditu galderak. Benetan, jainkoaren hitzaz blai gaude. Zinez biziarazten gaituen elikadura ote dugu, ogia eta mundu honetako gainerako gauza guztien gainetik? Benetan ezagutzen ote dugu, maite dugu. Saiatzen algera hitz honek gure bizitzan eta pentsaeran aztarna sakon bat utz dezan? Senide, urte hasiera honetan
hainbat asmo eta ideia on burutzen zaizkigu. Eta ongi dago, baina agian, oraindik hobe, jaunari galdetzea nola lortu gure berareki hartu emana estuago, benetakoago, gozoago izan dadin. Aski duzu, Biblia ireki eta paradisuko ateak irekiko zaizkizu. Horrela zioen San Agustinek. Irakurtzen duzuenean jainkoak hitz egiten dizu. Otoitz egiten duzunean zuk berari diozu hitz egiten. Horrela bai, nire pausuentzat kriseilu izango zait zure hitza, nire biderako argi. Jaunarengandik urruntzeak iluna dakar, berari atxikitzeak ordea argitasuna. John Henry Newman santu berriaren eskakizuna gure egin dezagun, gonbidatzen zaituztet. Jaun maitea, laguni ezadazu, ninoan leku orora zure usaina zabaltzen. Bete nire anima zure espiritu eta biziaz. Blaitu eta hartu nire izaera osoa, nire bizia zurearen diztira besterik izan ez dadin. Dirdaitu nire bitartez eta nigan izan ukitzen nauten anima guztiek zure presentzia nigan suma dezaten. Utz begirada altxa dezatela eta ez dezatela ni ikus zu baizik, oiene jauna. Nirekin gera zaitez eta zuk dirdaitzen duzun bezala dirdiratuko du. Besteak argituko dituen dirdai batez. Eta argi hori, zugandik aterako da jauna, ez da nirea izanen. Zeu izango zara, beste guztiak nire bitartez argi eginez. Utz nik hitzik gabe predikoa egin dezadan. Nire jarraibidearen bitartez, egiten dudan errukiaren eragina, nire bihotzak zuri dion maitasunaren betetasun nabarmena. Gogoan har, jainkoak idazti santutan egiten dizu hitz, zuk otoitzaren bidez, erantzun. Argitsua izan dadila benetan, zuretzako urte eta egun bikain hau adiskide.